Zer dago non? Hirian. Kamioi barruan dagoena Ander da. Sabor kamioiaren gidaria da. Sagar bat jaten ari da. Ander gaztea da, ilehoria du eta buruan ez darama txapela bere lankideek bezala. Badirudi oso gustora jaten ari dela. Denbora gutxi darama lana honetan, baina gustora egiten du, gidatzen asko gustatzen zaiolako. Saborra biltzen ari diren garbitzaileak Jon eta Aitor dira. Jonek bibotea du eta zaborrontzi bat zaborraz bete-beteta botatzen ari da zabor kamioi barruan. Oso serioa dago Jon, oso profesionala da bere lanean eta harro dago garbitzailea izateaz. Jonek eskularru bat atzeko prakako poltsikoan darama eta bestea lurrean ikusten da. Aitor Jon baino gazteagoa da. Zaborrontzi bat zaborrez beteta darama, Jonek kamioi barruan botatzeko. Hau da lehen lana Aitorrentzat, eta naiz eta ez den lana oso atsegina, gustora egiten du. Gurasoekin bizi da eta orain lan honekin bere neska lagunarekin joango da bizitzera. Aitor ez da konturatu zabor poltsa bat erori dela zaborrontzitik. Eta lurrean ikusten da. Uso bat zabor poltsatik erori dena jaten ari da. Espaloian gizon bat ikusten da, ile gorria du. Bere txakurra paseatzen ari da eta aprobetxatu du egunkaria erosteko. Gaur arratsaldean lan egin behar du eta gauza asko egin nahi ditu lanera joan baino lehen. Leiho batean mutil bat gozaltzen ikusten da, Eneko da. Mikelen semea da eta gozaldu ondoren Mikelek Eneko ikastolara eramango du kotxez. Egunero eramaten du bulegora joan baino lehen. Bidean zain, umeak daude andereñoarekin. Umeak irakaslearekin eskolara joango dira. Egunero ikastolara joaten dira. Eguna oso polita da, baina trafiko asko dago. Autobus txikia bat ikusten dut, eta beteta dago. Jendea lanera doa, egunero bezala. Jendea positago. Autoz, ume bat aitona eta monarekin doa. Umeak kalekoak agurtu ditu. Umea alai dago. Aitatxo batek agur esan du. Gaztea da. Positago eta lanpetuta dago. Telefonoz hitz egiten ari da. Semaforoaren beste aldean emakume bat dago. Emakumeak semaforoko botoia. Emakumeak semaforoko botoiak sakatu du. Zebrabidean platano azal bat eta papera dago, oso zikina dago. Emakumearen senarra zaharra da eta despistatuta dago mobilarekin. Platano azala ez dut ikusi, beraz, platanoa zapaldu eta eroriko da. Mikel eta Asier bizikletan eskolara doaz. Mikel adi dago eta Asier tranquil dago. Biak anaiak dira, gazteak eta kirolariak dira. Txori bat espaloian dago, txikia da. Nekatuta eta hirian galduta dago. Beraz, espaloioko ogia jango du. Autobus geltokian 5 pertsona daude. 3 mutil eta 2 andre, eta autobusa itxoiten ari dira. 2 mutil eta 2 andre eserita daude eta mutil bat zutik dago. Zutik dagoen mutilak mobila eskuan darama eta WhatsApp bat idazten ari da bere amari berandu iristeko dela etxera esateko, autobusa ez delako iritsi bere orduan. Andre bat eserita dago eta Espainiak margotzen ari da,
Andre honek maleta bat dauka bere hanka ondoan. Madriletik iritsi da bere semea ikusteko eta autobusa hartuko du bere etxea iristeko. Opari bat ekarri du bere senarrarentzat, semearen partetik, aitaren urtebetetzea dela eta. Andrearen eskubitara mutil bat dago eta liburu bat irakurtzen ari da. Badirudi asko gustatzen zaiola, irribartsu dagoelako. Liburu denda batean lan egiten du eta asko gustatzen zaio irakurtzea. Edozein momentu libri daukatela aprobetxatzen du irakurtzeko. Autobusaren zain dago lanera joateko. Mutil honek eskubietan neska bat dago erdilotan, oso nekatuta dirudi eta lohe geratu da autobusa itxoiten. Gauez lan egiten du normalean ospitalean, erizaina da, eta autobusa hartuko du bere etxea iristeko eta lo egiteko. Neskaren ondoan gazte bat dago eserita, eta musika entzuten ari da kaskoekin. Autobusa hartuko du institutora joateko. Polizi bat ikusten da isun bat jartzen, ari dela, kotxe bati gaizki aparkatuta dagoelako. Polizia motoz iritsi da, kasku kendu du eta utzi du motoaren gainean. Ze pozik jarriko den kotxearen jabea isuna ikusten duenean. Autobus geltoki ondoan metro geltoki bat dago. Bikote bat dago sarrean eta maiteminduta dirudite. Mutilak ile horia du eta puntan darama. Neskak ile marroia eta luzea du. Bere ondoan gizon bat txakur txiki batekin paseatzen ari da eta bikote begiratzen ari da irribarrez. Andre eta gizon bat metroko eskaileak jaisten ari dira. Andreak ile zuria eta kiskorra du. Betaurrekoak daramatza eta poltsa batzuk daramatza hiri erdian erosketak egin dituelako. Pentsatzen ari da etxera joan behar duela bazkaria prestatzeko eta presaka jaisten ari da eskaileak metroak ez galtzeko. Metro geltokian gizon bat eskailerak igotzen ari da. Igotzen ari denean ezagun bat ikusi du eta pozik agertzen ari da. Etxetik dator eta bulegora doa lan egitera. Banku batean lan egiten du eta gaur bilera oso importantea du bere nagusiarekin. Miren hondarlekuan dago. Kamioi batekin jolasten ari da. Pozik dago eta alaia da. 5 minutu barru, Miren joango da afaltzera. Laura, Mirenen amatxo da, eta berari merienda ematen ari da. Bukatzen duenean, banana azala zakarrontzira botako du. Emakume lasaia da. Jon eta Pablo haserre daude. Jon oso urduria da eta Pablo txintxoa da. Biok joango dira etxera, dutxa hartzera jolasa bukatzen denean. Josu boxelaria izango da handietan eta Pablo medikua, Jon zaintzeko. Xabi eta bere lagunak baloiarekin jolasten ari dira. Xabi ile horia da. Nekatzen denean bere amatxorekin joango da eta pila odango du. Gorka lodia dago. Asko gustatzen zaizkio gozokiak. Bihar dieta hasiko du. Bere mutila, bere semea igor da eta parkera eramaten ari da. Arratsalde politan pasako dute. Sara ama izan berria da eta depresioa dauka. Beti negarrez dago, baina gaur pozik dago. Horregatik bere senarrarekin jatetxe batera joango da afaltzera. Mari eta Lourdes etxeko Andreak dira. Erosketak egin dituzte eta etxera. Bidean doaz afaria prestatxera.
erosketetako poltsan arrain bat eta barazkiak eraman dituzte. Egunkaria irakurtzen ari den gizona Daniel da. Daniel gizon aparta da. 3 master dauzka. Daniel Lourdesen senarra da. Daniel Lourdes eta Mari itxaroten ari da tabernan. Erosketak bukatu arte. Tomi oso gazte indartsua da. Bere urtebetetzea da. Eta horregatik pastelak eramaten ari da. Bere lantokira doa, pastelarekin, bere landikeekin jateko. Sarak kiroldegira joan nahi du, baina joan baino lehen bere txakurra Tobi kalera atera behar du. Tobi oso azkarra da. Eta asko gustatzen zaio korrikan egitea. Miren hiltzaile bat da. Bere betaurrekoekin eta bere hile motz eta grisarekin intelektual bat ematen du. Norbaitek deitu dio, lan bat egiteko. Miren hotza eta kalkulatzailea da. Dena kontrolpean du. Mirenek taxi bat hartuko du arma dendara joateko. Mike eta Paul poliziak dira. Interpolesko poliziak. Hiltzaile arriskutsu baten dabiltza. Baina ez dakite gizona edo emakumea den. Pistak dauzkate. Txaketa, urdina eta zapata gorria daramatza. Peter eta Helen turistak dira. Inglaterrakoak dira. Helen tea hartzen ari da. Emakume polita da. Hankak luzeak eta hile horia dauzka. Peter argazkilaria da. Eta onera etorri da hemengo jendeari argazkiak ateratzera. Beraiek ez dakite, baina Mireren helburua dira. Beraiek hil behar ditu. Eneko gizon zaharra da, Maiderren aitona da. Maider neska txikia da, hile horia eta luzea dauka. Biok opila bat erostera doaz. Baina Maiderren atentzioa katu batekin dago. Katua Misifu da. Misifu laranja kolorezko katua da. Katu dotore eta ausarta da. Enekok asko maite du Maider, bere neska txikia da. Egian, aizkolari bat urdaizpikoa erosten ari da. Gauean, bere lagunekin futbol partidu bat ikusiko du, eta garagardo batzuk erosi ditu. Baina kezkatuta dago ez dakielako janari nahikoa den guztiontzat. Bere atzean, gizon bat dago bere alaba txikiarekin. Neska erosketako organ eserita dago. Gaur, erosketa egitea tokatzen zaio, bere emaztea lanian dagoelako. Lardituta dago, beti zerrendatik zerbait ahazten zaiolako. Neska gaizorik dago, baina oso ondo portatzen da, jainkoari ezkerrak. Frutaren eremuan, arrozaz jantziko emakumea sagarrak erosten ari da. Bere plastikozko eskularrua handia da, eta denbora guztia erortzen ari zaio. Bihar bere semesabierren urtebetetzea da, eta sagartarta bat egingo dio. Korridore batean, amatxo eta bere semea daude. Biak hile horia dira eta hile luzeak dute. Parketik datoz. Nekatuta daude eta gose dira. Galleta batzuk erosi ditu merindatzeko. Umea pozik dago galletarekin. Baloi bat erosketa saskian daramatzen. Haien atzetik, haur bat auto batean dabil. Ez du ezer nahi, eta haserre dago. Bere amak autoa bultzatzen ari da, eta oso pozik begiratzen dio.
Bere ustez, autoa gustatzen zaio bere seme-alabari. Eta ez dauka presarik. Orgoa txikia da eta beteta dago. Kutxan, gizon bat erosketa poltsatan jartzen bukatu du. Eta ordaindu behar duenean, konturatu da diruzorroa galdu duela. Oso kezkatuta dago eta lotsatu da. Mugikorra autoan ahaztu du eta ezin du bere emaztea deitu dirua ekartzeko.